Greziako sindikatu nagusiek 3 orduko lanuztea deitu dute eta manifestaziorako baimenare jaso bai, baina segurtasun neurri ikaragarrien artean. Atenaseko garraio publikoa etenda dago hirigunean, bilera publikoak egitea dekretuz debekatuta eta Angela Merkelek egingo duen ibilbidea 7.000 poliziek zainduko dute. Samarasleen ministroak Merkelen sostengua espero du iragarri dituen erreforma planetan, baina baita beraldeko keinuren bat ere, Europako troikak traba gehiago jarreztie zaion agindutako erreskatea gauzatzeko. 31.000 milioi euro jasotzearen truke, beste 13.500 milioi aurrezteko neurriak ezarri beharko ditu Greziak, eta horrek, besteak beste, zerga eta kaleratze gehiago ekarriko ditu adituen ustez, langabezia tasa datorren urtean 4-1 igotzeraino. 2013 atzeraldian sartu zenetik 6. urtea izango da Greziarentzat.